Kaixo, ni Yasmin naiz. Duela urtebete baino gehiago, bidaia bat hasi nintzen nire etxetik Marseillan, eta Euskal Herrira iritsi nintzen. Bai, bat-bateko maitemindua, hemengo paisaiarekin, gastronomiarekin, jendearrekin eta batez ere hizkuntzarekin. Baina oraindik asko falta zait ezagutzeko. Beraz, gaur Iruña utziko dugu eta aire hartzera joanen gara Nafarroako 11 tokitara. Gaurkoan, nora goaz? Kaixo Yasmin, gaurkoan Irunberrira goaz. Irunberri, Nafarroako ipar-ekialdean dagoen udalerria da. Zangozako merindadeko udalerri honek 1.317 biztanle ditu. Udalerrian, izen bereko erroi ikusgarria dugu. Irati ibaiak bertako karkarria igatuz eratu duena. Eguna amaitzeko, bisitatu dugun herri txikienera joango gara, Usunera. Goazen! Aurre iritziak apurtuko ditugu bidai honetan, eta euskaraz jakina. Nafarroa oso aberatsa da, eta nafartarrek asko daukate erakusteko. Orduan, kotxera sartu gurekin, eta gozatu Nafarroatik eginen dugun bidaia. Nork esan dut tradizioa eta modernitatea ez direla elkarrekin joaten? Venga, goazen! Irunberri lunbien, urdin gorri, gorri urden, iguzki largiaren argiz, xarmandarri garri. Irunberriko arroiara iritsi gara, eta badirudi Kobaztoloetik sorpresa batzuk aterako direla. Urdin gorri, gorri urden, iguzki largiaren argiz, xarmandarri garri hori. Antxegoian arangoitin edo plazan berdin. Kaixo, egunon. Kaixo, egunon. Zer moduz? Oso ongi, zu hemen hartzeaz oso pozik. Hemen non gaude? Gaude Irunberriko arroian. Arroian. Bai. Arroia da hitz berri bat niretzat. Zer da arroia bat? Arroia da, ibaiak mendia zeharkatzean edo ibilbidea egitean, mendian egin duen zartadura. Zartadura oso handia, bai. Ni itxasoa ikustea, ja. Bai. Pozten nau. Entzuten da eta badirudi olatuak, ez? Bai. Orain urazko dago. Ja. Eta bai, behitu zenolako biztak, ez? Zoragarria, bai. Ikaragarri, liluratuta gelditzeko, bai. Eta ez duk egiten duzu lan hemen? Bai, ni hemen naiz, interpretazio zentroan lan egiten dut, eta gida moduan nago. Egiten ditugu bisita gidatuak eskolekin eta baita ere turistekin udan. Eta bai, oso pozik hemen, egoteaz, bai. Eta ze kontatuko zenidakezuk, gida gisa, ni turista bat udan izanen bani? Adibidez, hemen hasten garenean turistekin, hasten gara hor parkinean. Hasi baino lehen, sartu baino lehen, pixka bat legedia, ze arauak bete behar diren, eta zergatik dago erreserba hau babestuta. Babestuta da? Bai. Hau babestu zen 1987an, lege foru batean, Nafarroakoa, hor mugatu ziren erreserba natural guztiak, eta gero 1986an ezarri ziren arauak eta finkatu zen erreserba naturala bezala. Eta zergatik da hain garrantzitsua babestua izatea? Niretzat ezinbestekoa da babestea, zeren badauka balio ekologiko oso handia. Hemen dagoen fauna eta landaredia dira hemen ohituta daude bizitzera, edo hemen bakarrik hemen aurkitu ditzakegu eta beste leku batzuetan ez daude. Beraz, hau oso garrantzitsua da babestea, edo niretzat interesgarria da. Eta gainera, oso ikusi duzunez, oso erraza da sartzea ikustera. Babesten bada, gu ere ingurumen hezkuntza egin dezakegu. Bai aurrekin, bai turistekin, babestuta dagoelako. Eta faunaz gaudela, ze animalia mota bizi dira hemen? Hemen animaliak badaude batez ere hemen erreginak dira gaztiak. Gaztiak, hau
zonalde hau edo arroia da oso leku aproposa haientzat. Hemen sartzen da haizea alde batetik eta beste betik ateratzen da. Orduan korronteak sortzen dira eta haientzat egan egiteko eta hori oso leku aproposa. Eta gainera, ikusten badituzue hortik, badaude erlaitzak eta kobasulo txikiak hortik. Eta hor kabiak egiteko eta hori oso leku aproposak dira. Eta orduan, eta hemen erregea da Saiarrea, edo Buitre Leonado gazteleraz, hemen da nagusia. Bera da, hemengo erregea, hemen ugariena, handiena. Orduan gu gara bakarrik, bisitatzen garenak eta ez da gure lekua. Gu ez dugu molestatu behar hemen. Baina esango zenukezuk ongi, ez dakit, portatzen garela, ongi babesten dugula horroar edo... Denetarik dago hemen, bai. Badago jendea, adibidez ornitologoak, edo naturarekiko errespetutsuak direla, oso jarrera ona daukatela etortzen direnean. Baina beste batzuk, igual batez ere udan, jende asko etortzen da bainatzera, edo hemen piknikarekin eta bar, eta ez dute naturakiko jarrera hori, eta gehian usten dute sakar asko, zarata asko sortzen dute, eta hegaztientzat hori txarra da, zarata asko baldin badago, beste leku batera joango dira hurrengo urtean, eta badago denetarik, baina igual udan da txarrena. Udan etortzen da pizka jendea, disfrutatzera, baina horretarako gaudegu, hor parkinean badago informazio puntu bat, eta hor sustatzen dugu balio horiek naturarekin errespetu sartzeko eta batez ere arauak daudela, baita. Debekatuta dago adibidez ehizatzea edo dronak egan egitea, baita ere sakarrak ustea, debekatuta dago, eta edo zer gauza hemendik eramatea baita. Ezin da hartu ezer, ez landaredia, ez ezer, ez harriak, ez ezer. Aipatu duzu, bainatu aldela hori interesatzen zait, baina gaur ez dugu eginen, ze fresko egiten du. Hotza egiten du, bai. Ordu, nahi bauzu, eginen dugu bisitatxo bat. Primeran, guatzen. Antxegoian Arangoitin edo plazan berdin, musika duzu dantza kanta maitatu, gure abanera polita ongi etorria, bihotzez margolaria. Irun berri lumia, gorri, nora eraman nauzu? Hemen nire lan bulegoa da. Hori bulegoa. Hau da bulegoa, baina egitaztea, Hau da Irunberriko, arroien interpretazio zentroa. Baina gaude Irunberrin bertan. Hori da, gaude enparantza nagusian Irunberrin. Eta normalean bisitak hemendik hasten dira? Hau ere da turismo bulegoa, baina ere hori, bisitak egiten ditugunean, aurrekin, eskolekin eta turistekin, hemen hasten dira, Orduan baldin baditugu zalantza galerak, ona etorri eta... Hori, ikusi nahi baduzu arroia, lehen gauza hemen etortzea. Hemen eta zurekin hitz egin. Hori da, ni emango dizuet informazio gehiago eta mapak eta bar. Eta hemendik pasatzen bazarete, gainera ni oso majoa naiz, hori da! Etorri. Baina zuk zen nahi gozu, naturaren partea edo harreman soziala jendearekin? Biak, ni egia esan biak, ni ikasi nuenean ingurumen zientziak, nire ametsa pizka zen naturgune batean lan egitea, eta orain niretzat privilegio bat da, noiz behinka arroiera jeistea eta hor bisitak egitea edo hegaztiak ikusten egotea, lehen bezala. Niretzat hori da, ni beti izaten dut lagunekin eta horrela, nire bulegoa dela Irunberriko arroia. Eta beti enbidia pizka bat emateko. Nola ez. Orduan oreka perfektua aurkitu duzu. Penintsula osoko jendea etortzen da, eta hori niretzat oso aberatsa da niretzat. Edozein lekutako jendearekin mintzatzea eta hori gustoko dut baita. Orain bakarrik nafartarrekin, baina, eta gainera etortzen diren jendea beti oporretan daude, eta igual bisitatzen, eta beti umore honerekin. Osea, superongi, primeran. Primeran, eskerrik asko. Ez horregatik, zuei.
Kaixo, Iban. Kaixo. Zer moduz? Bueno, ba ongi, hemen pixkat urduri, baina bueno. Lasai. Hemen gaude moduan. zure herrian. Ba bai, nire herri, Irunberri. Irunberriko herriko plazan. Hori da. Hau da plaza nagusiena, ez? Ba bai, gero dago beste plaza nagusi bat anatzean, baina bueno, bai, hau da nagusienetariko bat. Zu hemen jaio zinen, eta bueno, hemen baukazu familia, etxea. Bai, hori da, nire familia hemengoa da, nire aitona amonak ere. Bai. Orduan ni baita ere, hemengoa betianik. Eta baukazu intentzio hemen geratzeko? Ero... Ba, oraindik ez dakit, baina nire intentza, bueno, momentuz, bai. Bai. Ikasketak hemen burutzea, Bai. eta gero ez dakit joango naizen New Yorkera edo ez dakit, txola martxa. Hori da. Eta horretaz gain zuzara ere, txarangako, Irunberriko txarangako kidea. Hori da. Txaranga? Txaranga, Ni naiz hemengo ez dakit zer den txaranga bat, zer da? Ba, nire ustez, txaranga musika talde batetik aparte, lagun talde edo familia moduko bat. Bai, zer musika mota adibidez? Ba, denetarik, egiten ditugu, reggaeton arregloak, edo denetarik. Bai. Azkenean entzuten den guztia, plasmatzen dugu herriarentzat. Bai. Eta bueno, bai herrien daramazu odolan, ez? Musika, bai, betianik hemen Irunberrin karakterizatzen duen zerbait musika da. Bai? Bai. Eta noiz jotzen duzu normalian, bai, festetan, suposatzen? Ba, bai, festetan, bueno, hori, itzen digute festetara, hori, giroa animatzeko eta parranda pizkat egiteko. Bai, zu parrantzaia zara? Bueno, saiatzen naiz ez, osea, ez izatea, baina bueno. Ez, nola, goi da ere parranda Bueno, kirolaria ere, así que parranda, bai, eta bueno. Bueno, itzuliko gara musikara interesatzen zait. Txarranga hau noiz sortu zen? Ba, duela 2 urte egin genuen 40. urte hurrena. Eta hori egin genuen, bueno, festa, herri osoan festa. Bai. Eta hori, txaranga zaharrenetariko bat da. Inguruko zaharrenetariko bat da. Eta bai. Eta txarrangan, zenolako giro dago, zuen artean? Ona egon behar da, bestela, azkenan elkartzen gara, asteburu guztietan, ensaiatzeko edo jotzeko edo zen gauzetarako. Bai. Eta gure artean ongi, adin desberdinak gaude. Bai. Eta... Zuzara gazteena diez? Bai, beti izanen gazteena. Bai. Baina bai, bueno, azkenean... Eta helduekin ere nahiko ongi. Ba, bai, hombre, azkenean txikian nintzenean, bueno, daramat txaranga honetan, 9 urte. Entonces, karo, sartu nintzen 11-12 urtekin. Oso gazte, bai. Eta azkenean, ba, giroa, handiak eta txikiak. Entonces, tarteko hori, baina, bueno, azkenean ongi, bai, moldatzen gana ongi. Bai, azken finean musika jotzeko behar da harmonia bat, eh? Karo. Adin guztien artean. Hori da. Eta zuak gazte zara, orduan gustuko duzu ez dakit estilo bat, musika estilo bat, eta helduek, bueno, estilo ezberdin bat, ez? Bai, baina azkenean hori, guztiok berdina egin behar dugu. Bai. Orduan, nola baiteko... Baina nola moldatzen zarete, adibidez, batak esango du, nahiago dut reggaetoia, eta beste, ni klasiko. Hombre, bai, baina azkenean, hori esan bezala, jendeak entzuten duen egin behar dugu azkenean. Osea, ez da guretzako zerbait, baizik eta jenderaintzako zerbait. Jakina. Orduan, hori, mexikanak, jo que se, guztia. Eta zuk zen nahiago duzu? Ni rock, bueno, reggaeton pixkat, baina gutxi, Gutxi. Baina, bueno, bai, guzti eta, osea... Eta festak noiz dira? Abuztuaren 30ean hasten dira. Vale. Eta bukatzen dira irailaren 5ean. Orduan, Osea, que... Kasi aste bat... Uda amaieran. Hori da. Bai. Eta ongi ospatzen dira hemen, ez? Bai, osea, hemengo festak, bueno, leku guztietan bezala, baina... Guretzako, Irunberri bizi duguentzako, festa, bueno... Oberenak dira, beti bezala. Bai. Aizu zenbat zaudete txarangan? Ba, txarangan 20 bat gaude, baina kalea ateratzerakoan, ateratzen gara 12 bat, 12 inguruan. Bai, eta hori? Azkenean, errefuerzo moduko batzu ditugu erreserban. Bale. Eta hori, 20 bat, hori da. Eta zuk ze jotzen duzu? Ni perkusioa, zaitzateko kutxa. Bai. Kaja kutxa. Hori bai, bomboa ematen du, honek ematen du... Bueno, bomboa, txindatak eta kutxa, ni naiz kutxa jolea. Denetarik pixkat, eh? Bai, bueno, perkusio englobatzen duen guztia. Bai. Eta bai. Begira, aprobetxatuko dugu eguzki hau, eta ez dakit, imaginatuko dut, hori, txarangango dela, festak direla, eta egin dugu tur bat, ez? Oie, venga. Venga, guazen. Welcome to the Basque Country.
egun hain zaskun. Egunon. Zer moduz? Ondo. Hemen gaude zure lantokian. Bai, bueno, Bueno. lantokia izan dakoa, Orain ja jubilatu egin naiz eta ni ja beste montatako bizia da bat. Baina harrema polita daukazu Tokionekin oraindik, ez? Beti. Hau izan da nire profesional mailan, personal mailan, ere bai, nire biziaren zati oso garrantzitsua, eta orduan beti egongo da, gutxienez bihotzan egongo da beti, eta buruan ere bai, baina ja beste modu batez. Arangoitiko ikastola. Bai, hala da. Irunberrikoa, ez? Bai, hala da. Eta ume guztiak dire Irunberrikoak? Gehienak bai, Irunberrikoak dira, baina gero Irunberri inguruan badaude hainbat herrixka, txiki-txikiak, eta hortik ere hazi egiten da edo irentsi egiten ditu ikastolak ikasle horiek. Bueno, izan daiteke aldunate, ikasle bat, arbontze, 3-4 ikasle. Kopuru hori buruz hitz egiten ari gara, baina beti da, alde batetik kopuru handia egiten dela, eta beste alde batetik anitzagoa da, aniztasuna hortxere bai dago. Orduan ikastola sortu zen, zergatik behar bat zegoelako, ez? Hombre, beharrak aldatzen joan dira, sortu zen, bueno, 1981 ikasturtean, ez dakit ez da zenbat urte diren, asko, 40 urte inguru. Zegoen beharra zen batez ere euskara, beste hizkuntza, beste baita ere, baina ziur aski maila gutxiago batean beste metodologia bat, nahi hori. Bultzatu zenun hasieratik proiektu hau, sinesten zenun proiektu honetaz, ez? Ja, gertatzen dena da, proiektu egiten joan da. Gertatzen izan da, ni izan naiz, denbora gehien egon naizena orain arte, ze hasi nintzen ikasturte horretan, eta 2018an, jubilatu orain, aurten. Baina proiektua joan da, egiten, ibiltzen, oinez. Hasiera batean nola pentsatu behar genuen hau, bihurtuko zela. Ezinezkoa zen. Eta momentu horretatik, garai horretatik, orain arte 2021an, garaipena ikusita, zuk somatzen duzu ikastolaren eragina? Non, herrian? Herrian, umeen artean? Ikaragarri. Bai. Ikaragarri. Da, herriko partze bat, zati oso garrantzitsu bat. Eta gainera eske betidanik, hasieratik ikastolak egin duena da kaleratu. Eta nolabaiteko interakzioare bai herriko komunitatearekin, nahizunarekin, baina beti egon da, edo musika zela, edo administrazio aldetik udaletxak zirela, beti saiatu gara interakzio hori mantentzen, orduan elikatzen, herriak jaso dezala ikastola aldetik zerbait, edo kulturala, edo dena delakoan, eta baita ere ikastola herritik. Ona etorri baino lehen egon naiz kuskusatzen, nik ez nekien, eta kontatu zieten ere, Nafarroinez gertatu behar zen 2003an, okerezpa naiz. Ordu arte ikastola egon zen, ikusten zuen oso zaila, horlako herri txiki batean, ikastola bat implementatzea edo jartzea. Eta orduan hori horlako koketeo bat izan genuen, hori Nafar gobernuarekin, posible litzateke, zekao, zonalde hau ez zen eredua, zen zona nobaskofona. Orduan ezin zen hemen eskolan euskaraz jarri, eredua jarri. Orduan bai, Nafar gobernuarekin, posible litzateke, ume guztiak ikastetxe berbera joateko, batzuk G eredua edo A eredua eta beste batzuk D eta horrela, eta ezin UPN ez egoen gara horretan, eta beti horma baten kontra ematen genuen. Orduan, hori Nafar gobernuak esan zuenean, 2005erako ikastetxe guztiak legalak izan behar dira, eraikuntza. Orduan bai, asanblada bat egin zen ikastolan, non eta erabaki zuten aurrera jotzea ikastolarekin, eta Nafarroinez bat antolatzea. Horrek kriston indarra ematen zen, nolako atzetik. Nahiz eta gutxi izan, txikiak izan, bla bla bla, baina horri ematen dizu. Hoi hartzun polita, ere bai. Eta oso garbi genuen, ez genuen nolabiteko Nafarroinez horia izan, horia amarillista edo, esan nahi dut, eske pobrea gara, eske txikia gara, eske behar dugu, ez. Nahi genuen egin, baina duintasunez. Hori zen, gure helburua. Orduan, dena ja antolatu genuen, antolaketa, guretzat ikaragarri polita izan zen, ze implikatu genituen inguruko bailera guztiak.
Orduan hori dena ja pres egoenean, pres, Eta? dena ja, osea, lanak prest, bueno, pues bazegoen egoaizea, nik oraindik ez nekien ze nolako eragina zuen hemen, ze ni urdiendik nator, eta urdiain egoaizeak ez du esan nahi euria alderantziz, esan nahi du iparraizea. Egoaizean dagoenean ona dago. Eta, bueno, pues hor goizeko, lauak, bostak izango ziren, hasi zen, baina ikaragarrizko ekaitza, eta izea, eta ura, eta bueno, eta dena zapustu zuen. Ikaragarria. Eta nola aurre egin diozu hori guztiari? Izan zen, baina olatua ez, tsunami bat. Elkartasun tsunami bat, bai. Ordaindu egin behar ziren. Claro. Hautsitako tabernak, jarritako txoknak eta guzti hori. Gainera zen gastua guretzat. Orduan, hainbat politiko esaten zuten, bueno, orain arte egin duzu zuek. Oraingo. Ia, geratu nahiz, bueno, libratua ikastolaren historiarekin, eta orain jakin nahi dut, zein den ikastolaren egoera gaur. Gaur egun? Bai. Pues begira, horretarako nahiago dut, hemen denbaro pilo bat daraman irakasle bat, baita ere ikaragarri implikatua, nora izeneko eta gainera bera ikasketa burua da. Bere bila guenen gara, ez? Bale, perfecto. Venga. Bale. Kaixo, Nora? Kaixo. Izaskun egin dugu, eta berak komentatu digun pixkat ikastolaren historia, baina ni jakin nahi dut gaur egun ikastolaren aktualitatea, egoera, nolakoa da? Bueno, baitu, justo aurten, ikasturte honetan 40 urte betetzen ditu ikastolak. Eta nik esango nuke indartsu dagoela eta errotuta dagoela ikastola herrian. Bai, 40 urte bete ditugu eta hori ez da gutxi, así que, bueno, zentzu horretan, ondo, ze familia bagea eta hemen elkarlanean aritzen gea, irakasleak eta familiak eta, bueno, ondo, oso gustura. Orduan, 2021 batean, balorazio baikorra. Baikorra, naiz eta egoera honek oso modu arraroan gaituen guztiak, ez? Eta ezin dugun ospatu nahiko genuken bezala, baina, bueno, zer buruetuko zaigu, seguro. Primeran, eskerrik asko. Zuei. Begira zeinen ongi egin zuten Irunberrin, zailtasunak izan arren. Eta orain, herri txiki, baina oso txiki bat ezagutzera joanen gara. Kaixo, Maider? Kaixo. Zer moduz? Ba, ondo. Eguraldi honekin? Joder, nola, ezin hobe. Gu Irunberritik gatoz, eta iritsi gara Uxunera, ez? Hori da, Uxunera, albokorri bat. Albokorri txiki bat. Bai, txiki bat, hain txikia? Bai bada. Zer biztanle ditu? Astean zehar 16-19 inguru izaten gara, eta ez zaitez harritu, ze 19 esate asko da, Bai? Asko gutxiago izan gara. Eta asteburutan bai 23 inguru izan gaitezkela. Ez dirudi asko denik ere, baina guretzako bada. Bai? Saio honetan bisitatu dugun, herri txikiena edo biztanle gutxiena duena. Bai, Bueno, egia Nafarroan herri txikiak daudela, baina niri inoiz esan Iruñera ikastera joan nintzen, zu nungoa zara, Usun, zer da hori, zemat biztanle? 15, hori herri bat da. Eta bai. Eta nolakoa da bizitza, 15 bizilagunekin edo? Bueno, bizitza lasaia egia esan. Bai. Olako herri, Irunberritik gertu, baino ezain gertu dagoen herri batean, azkenean lasai bizizara, ez da kalean, ikusten duzu ez da jendezarik ez dago, animaliak soilik, orduan, gustora bizi gara egia esan. Udaran, hau jendez betetzen dela, ze, Arbaiun garroia dela eta, kanaleta, hemen bisitatu daitezken kontu guztiak direla eta, hau jendez betetzen da. Baina bestela urtean zehar oso bizitza lasaia. Bai, zu hemen jaio zenien? Bai. Eta hemen bizizea? Hemen bizi naiz, Iruñan eman izan ituen urte batzuk, baina kuarentena geroztik, enintzen bueltatzen, eta azkenan esan bezede Montre, Iruña popatik hartzen, eta berriro bueltatu izan zen. Bai. Begira, justo horreko nitzein duzu bizilagun batekin, eta erran didazu Belgikakoa dela. Bai, 16 gara. Baina? Kosmopolista da, hori, herri hau da. Apur bat, bai. Badira Murtziako 3,
ahaztu zait, eta lau. Badira Murtziako lau, eta belga bat, eta Uruguaiko neska bat ere. Eta hau? Nola da hori? Mix pixka bat, txika. Hori da. Gutxi gara salsoa sortzearren. Behar da. Herri guztietan azken finean. Eta Usunen ere badago beste zerbait berezia. Bueno, berezia, jendea datorren zeo zer hipika adibidez. Hori da. Hipika bai, zalditegira jende asko dator. Zuk bai ere. Nik bai, txikitanik azkenean hemen animalikin ibiltzea besterik ez dago orduan, txikitatik ibili izan naiz. Baina gustuko duzu? Oso. Ni irrikan nago. Bai? Bai, ez dakit. Bueno, ez dakit zerren esperantza duen. Ez dakit ikitzaldia, bai, mesedez. Venga, guazen. Kosmopolista ez, kosmopolita. Eta hain kosmopolita da, non herritar bereziak bizi diren hemen. Bai, zaldiak. Guazen ikustera. Hemen gaude, Ipikan. Hori da. Eta gure lagunekin, izena? Babu du izena zaldi honek. Babu. Bueno, azalduko didazu, nola egiten da? Irrikitan. Bueno, horrazten hasiko gara. Zaldian ibiltzeko lehena horraztea. Vale, beraz. Zuri utziko dizut. Venga. Hau da lehenengo arrasketa eta pasatze besterik ez duzu. Vale? Horrela lasai eta gorputz osoa, beldurri gabe. Venga, ba. Eta, bueno, Ipika hau, noiz sortu zen? Sortu, 92an hasi ziren honekin bueltaka, eta herrian sortu zen, niko gogoan du txikian hasi nintzela horre herriko lehen ibili garen lekuan bertan, horre ematen genituen bueltatxo batzuk. Bai? Eta gero Ipika delako guzti hau 2005an sortu zen. Bale. Eta nortzuk eramaten dute? Patxi eta Lupe dira, jabeak. Bai, ikusi ditu. Hortik dabiltza, lanean. Eta zuk txikitatik ikusi duzu, kanpoko jende asko etortzen direla ona ibiltzera zaldia? Jende desente, nik esango nuke ona etortzen den udaran, eta urtean zehar etortzen den jendearen 90% behintzat Ipikara etortzen dela. Bai, Bai, jende asko. Bai, pasada. Udan batez ere ez? Udan batez ere, eta neguan, nabari da baita, zen neguan paseotxo bat ematea polita da. Eta zuk dakizu ibiltzen? Bai. Nola ez, hemen herri hontaz egin guduzu, zaldian ibiltzea lehena. Milaka momentu hemen dikara, eriko gaitan zurekin bueltaka. Bueno, eta ze ekintza mota egiten dira hemen, toki honetan? Zaldian ibiltzea da oinarria. Bai. Eta edozein ibil daiteke hemen. Aukera dago txikienetatik 3 urteetako aurretatik aurrera, haiei olako klasetxo bat ematen diete hemen bertan, pistan, eta gero buelta bat ematute hemengo Pinuditik, atera izaten dira noiz edo noiz Arroier arte. Bai? Bai, aukera dute txikiek ere ibiltzeko. Eta gero, inoiz ibili izan ez direnak ere, badute hemen aukera, klasetxo bat egin, eta gero ordu bete terdiko paseo bat izaten da, hemen bueltan, Arroietik pasaten dena, Baselizatik ere San Pedroko Baselizatik pasatzen dena, eta gero ibili izan direnentzako, egunean bertako paseoetatik hasita, 7 egunetako paseoak ere ematen dituzte, inoiz ikastorok ere ematen dira, bai. Bueno, zaldia pras dago, nondik pasako gara orain? Ze ibilbide ginen dugun edo? Lehenengo zaldira igotzea da kontua. Hori bai. Eta behin igota, nahi izan ezkero, Pinuditik bueltatxo bat emango dugu. Ados. Eta ondo bazoaz, auskalo. Bikain. Milaka momentu hemen dikara, eriko gaitan zurekin bueltaka. Betiko modu natzeko pak, kantiak galako korazak, zenbat aldiz etorrik hemen jarraitu gura. Putreak, zaldiak, herriak zoologiko baten antza du, ezta? Hori bai, nabaria da Irunberrik badakiala horrera egiten hondamendiei beste bizitza bat erabiliko balu bezala. Horregaitik Irunberrikoei katu deitzen dute, ezta?